Kaixo, une gazten hemen dinaiz, eta hemen hago crossover jaialdian Caricature Resolution 25 erakusketa aurkezten. Neri bere garaian asko gustatu zidan serie bat, gaur egun ere asko gomendatzen dudana, Los Simuladores izango litzake, Argentinako 2000garren hamarkadako hasierako serie bada eta benetan asko gustatu zait eta behin da berriz ikusi izan dut. Zenbait telesailen marrazkiak egin ditugu erakusketa honetan, baina agian faltan bota izan dut zerbait hemengoa edo egitea. Azkenean nire sorkuntza beti ere zenbait disiplinatan beti hizkuntzari eta bizi naizen ingurua oso lotua joan da, eta horixe faltan bota dut. Horregatik aipatuko nuke agian brinkolako pertsonaiak marraztuko nituen oso gustora. Oso pertsonaia ezaugarrituak dira, oso esagerazioa eramandako, karikatura eramandako pertsonaiak dira, nire iruditegitik gertu xamar daudenak, eta begira, behin hemengo zerbaitekin hasita, horiek oso gustura marraztuko nituen.